zorionak hirugarren postua lortu duzu gaur oinaz klasikoan, lasterketa gogorra zen, €1 ihesaldiaren bila joan da lasterketa, eta jende ona sartuta aurrean, lortu duzuen nolabaiteko kontrola, eta gero azkeneko kilometroetan protagonista eta esprintean hirugarren postua, nola junda? Bai, hasieratik oso bizia izan karreria, ja eta goitin fuga eitzeko ero, ja ziztu bizian aritu hasieratik eta bai, hasieratik ja 15 kilometroa eta hankako minakin ja, baina gero buelta motzagu gorputzai, sartu pare bat kortetan alainekin batera, gero jundaiago aurretik, eta atxian goia zen erruberan, ordezkari bak eukagulako aurrian, eta gero eta hobetu sentiunaz, mandubin bebai, amaieran, da azkenian hirugarren esprinian. Ola berrian eta mandubin egin da lasterketa, Bai, mandubin Ramos, bai Ramosek, bai Pikazak, bai Jose Mariak asako atake jodabez, baina bueno, horre amaiera arte hor mantenduga eta ola berrian eurak vigilatzia zan eta aguantatzia eta esprinerako altzana gorde eta esprinta balik eta hobetuen. Zorionak. Eskerrik asko.